Despartins 2009 urtean iparralden jaio zen jeie estiloari jarraituz rock klasikoen bertsioak egiteko apustuarekin. 2010ko Durangoko azokan gorrekin batera ekoiztutako Grandes Éxitos del Ayer bilduma aurkezten dute, eta handik urte batera, 2 Doberman Beltz mini CD-a editatzen dute. Beraien ikuskizun kontzeptua oso berezia da. Mototx eta Twisteren lehiaketak euren kontzertuetan ohikoak izan ohi dira. Musikaz gain programan tarte bat igaro dugu beraiekin eta hauxe da kontatu digutena. Egunon Beneri! Egunon Maribel! Txikian paso. Bueno, bailando, txikian paso eren. Jonda. Bai. Sasa, Alexandra mesedez telefonoa. Jenarik alfonso? Barik. Ez. Bai. Iban? Bai. Bai, barkatu. Barkatu musen ari naiz, barkatu ezin dut orain. Pareak bat dituzu? Pareak bai. Bai, gero ditzen zaitu, bai, minesker. Ez joko? Joko ez. Ez? Bai. Listo. Alexandra, telefonoari da men. Jenarik alfonso? Guita mika? Jokoa, pasatu da jokoa? Bai. Kaixo Edi. Bai, bueno. Bai. Barkatu itxoen, bai, esken oso liature gabe. Botzen ari gara, iribitzen, bai. Sopelanari buruzari ginen hitz egiten. Bueno, komentatzen dizut gero. Bai, dugu jonastu pizkateta. Bai, barkatu, bueno, esan bezala, konfirmatzen denean lantxorik ez egiten dugu. Berman bez bilatzen ta suntsitzen bida berman bez bilatzen ta suntsitzen bida berman bez bida berman bez bilatzen ta suntsitzen Biltzen ja, beraz. Bai, amarmila, hori da. Bale, gero arte. Pako, barkatu, Pako. Ikasi dut bai, jolen, nola. Abai, guzti hori hotxitare, Ostia, eskumuturrikoak. Bere pasada. Bueno, bai, horrein pasaren hospitaletikan, biztipua. Ba, sopelanakoa saituko geha mantanitzen, eta, bueno, espero dut behintzat, hobeto, dela, ze gainera pentsatu genuen surf taulak hartzea, eta, bai, barkatu, hasi zarete berriz? Azkarra bat doa, baina mono. Bai, pasatuko gara, horrentxe bertan, bai, zure bisita egitera, bai, bitartean. Zinkatuko dugu. Bai, mesedez, Alexandra, telefonoa ari da, denbora guztien emozionate, bai, barkatu Pako, mesedez, bai, pasako, I know what goes inside. It's only half of what comes out. Isn't that what it's about? To remind us we're alive. To remind us we're not blind. To remind us we're not blind. In the big black hole called the world. Pareak ez. Likua? Bueno, beraz, esaten genuna, hotela hartzen dugu edo ez dugu hartzen sopelanak. Dena ondo baldin badi joa gero, elantxo ben jotzen dugu da, justo ondoan. Orban ez dira enteratu behar lehenago hor jotzen dugula eta gainera prezio pixkotan dagoetan. Orduan, hotela hartzen dugu. Bai, Jimmy, barkatu, itxain bi segundo, dei garratitxo bat egin behar dut. Bai. Desedez, gero ditzen zaitu pixko okupaturi gara hemen, Shadows so big, take the sun out of the day, and the
bai, proposatzen dizuet, ze azken finean joko hau oso zaharra da. Eta ez ikusi gintzen. Proposatzen dizuet joko berri bat. Zer da? Ditzen dela zazpifa. Mutiak! Kantu berri bat aurkitu dut. Erritmo ternera batekin. Ternario. Swing! Swing! Ok. Ternera. Ternario. Ternera. Swing! Ok. Aha. Dos corones cortaría por la calavera del rey. Dos corones cortaría por la calavera del rey. Bai, ez dago gaizik, Aha. Ba, toma, mesedez. Zonen pausoak itxasora Dihoa zen urak dira Bizitzaren gurpila agaramaz Ilupetako bira Argia gautzen eta bizia finitzen dan ura hundira Jay, balduzu Peter Pan familian Lili la Tigresse. Bai. Bai? Berriro tokatzen zen gero. Eman behar duzu bere. Bai, eman behar diazu, eta ni orain berriro eskatzen dizut. Ez, gero, aipatzen genuena Eustakioren abestiari buruz hori bai. Bido Herman Beltzor, zea. Bueno, Maribel ez dakit egin nahi duen horrela egiten genuen bezala. Oso ondo da, hor diskan horrela mantentzea ez, duopen eta horrela. Baina, sozenean jotzeko, eta pianorekin, piano eta hotxa bakarrik oso zaila da. Orduan, uste zein beharko genuke piano, hotxa, bai. Bai, baina oraindik ez da asko fidatzen ze. Sartzen denean abestia, pixkat zaila egiten zaio tonalitatea harrapatzea, soilik piano eta orduan ez dakit sua gehitzen. Suizan egin duten bezala, hau izan ere bai. Baina Suizan zen piano eta hotxa bakarrik. Ez ginitu oraindik instrumentoak sartu. Denok etorri ginen... Baina agian bajua zurekin hasten bali bada gutxienez tonalitatean zungo du. Ba, tonalitatea emateko. Bai. Edo... Oso hutsa, nire ustez horrelako beldur bat sartzen da oso hutsa gelditzen denean dena, ez? Atakatzea horrela hotxarekin bakarrik. Psikologikia da, bere buruan, uste. Horrein, atakatzen baldin badugu kontzertu batzuk jende askorekin eta bakarrik piano eta hotxa. Horrela, hastea minutu batez agontatzea da. Zaila da. Saiatuko dugu. Bai, beraz, etxoin, tokatzen zitzaidan. Beraz, bai, Peter Pan familian balduzu Wendy. Amixuko, ni dokat. Listo, Egun txintak gauarakar Biziaren gau gordina Baina neriot guzia Ez dute era nahi berdina